Kaixo, Berta! Bai! Zer moduz? Bai. Ulertuzeko egoitzara ekarri nauzu? Bai, hemen gauz. Aurton, de hecho, 25 urte beteten duz. 25 urte? Bai, zorionak. Eta 25 urte zertan? Bueno, azkanien gizen bat familiz eritaolen lagunduten, ze gure kasuen da, gure asoziazioa da azkanien familizek imegorratako jenak. Horren, karo, gure familizek lehela autopasien esaten ez dako esebez geuretzako, no? Geure imientzako. Da horretzik sortu zen ulertuz. Ime txikizek azitzen du lan. Oso goiz diagnostikatzen da, orain bai. Oso ume txikiak hartzen dituzu, Eso, orain de hecho batzutan igual 3 hilabeteko imiepe alduzokin. Bueno, da denpora libre ebe bai daku. Apurben nagusitzuentzako. Bai, da hor, batzen gara orain, pilo bat jente, eta ondo, da, horretorten dizu ondo pasaten, eta ez etuten ez aurrak bakarri, familia guztia, ez? Anai arrebak daude, lagunak daude. Bai, lagunek edo lenguzuek, edo nor, eta familientzako bai formakuntzi emoten. De hecho, igual, bai emoten duz formakuntzek, bai igual ezitzeko zelan ezi miek, edo igual adibidez, karo, gure kasuen bai protesizen inguruen berbaitzeko. Pairatzen duen jendearen gatik ari zara, baina sentsibilizazio lana ere egiten duzu, ez? Gainontzeko entzat. Eskoletara eta holan bebai juten gara, kontaten azkanien geure errealidadie. Ezagutzen aldut familiren bat? Ulertuz osatzen duen familiren bat? Bitu, gaur justo ganera etor diez, ama bat eta alaba bat, nerea da Laura ditzuten diez, nahamen dakusitxarote. Aiba. Aupa! Aiba, kaixo! Amalabak, ez da? Bai. Nerea eta Laura? Bai. Laura, zure kasuan, zuzara, ez da? Audifonoa eta implantea dauzkazu. Bai. Nerea noiz jakin zenuten? Bere beharrak zituela? Jaio berretan. Eta nola hartzen duzu horrelako berri bat? Nola hartzen du familiak? Jo, hasieran, claro, ezintasunekin zerikusia daukan guztia bezala, kriston susto hartzen duzu, da gainera, garaia, guk ez genoko inolako aurrekaririk ez, familia. Eta pentsatzen duzu, gormutu izango da. Gorra, gormutua. Erlazionatzen ditugu, ez da? Bai, guk ez genekigun ez dara implantea existitzen zanik. Ari gara implante bati buruz hitz egiten, deno jakinen bagenu ez dela, egia da gero eta ezagunagoa dela, baina aipatu dut ere zuk audifonoa eta implantea duzula. Zer dira bi gauza horiek, Laura? Dagoetela, hemen entzuten dudala pixka bat orduan, dagoetela amplifikadore bat audifonoa dela. Eta bestean, hemen entzuten ezer, sensore modukoa. Ematen diola seinale bat entzun behar dudala eta entzuten dut. Baina hori jartzeko ebakuntza baten beharra badago ere, bai? Eta ebakuntza hori zenbat urterekin egin zenuen? Batekin, ez? Urtebete eta 3 hilabete. Eta gaur egun, zer modu zaude? Oso ondo entzuten dut. Betidanik dituzu? Orduan, ez du problema, arazoak batzutan, baina zeintzu dira arazoak? Normalean jendea buelta ematen denean edo urruti daudenean, normalean ez da entzuten, baina nik zailtasun gehiago ditut. Claro, aurrez aurre egon beharra dugu, ze Espainiak ere irakurtzen dizkidazu, ez da? Laguntza da. Adibidez, nire ikastolan daukat minimik dela aparatu bat jartzen dutela irakasleak niko beto entzuteko, como radio bat. Horren Bluetoothekin konektatzen da implantera eta nik hau beto entzuten dut. Bale, eta zerbait entzun nahi ez duzunean? Kentzen ditut. Kentzen dituzu? Amak bronka botatzen duzu? Ez, hori ez. Batzuk egiten dute, Laurak ez. Baina suposatzen dut asko batera hitz egiten duten leku batean, edo kontzertu bat, orain zu kontzertuetara joan nahiko duzu? Bai, orduan, azentoak atzerago edo bozeragailuak urruti dauden tokian, ondo entzuten dut musika, baina ez oso altu. Claro, neskak ulertuz bizipozan dago, bizipoza hitza polita da, baina nik galdetzen baizuet bizipoza hitzak zuei zer esaten dizuen, idatziko didazu hemen?